Ongi etorri Bizion saiora. Gorputza mugimenduan jartzea eta aktibo egotea gero eta gehiago baloratzen da, baita gazteen artean ere. Energia, erritmoa eta ongizatea uztartzea da helburua. Gorputza zaindu, burua askatu eta bizitzaz gozatu. Azken urteotan geroz eta gazte gehiago ikusten ditugu gimnasioetan. Gaur egungo nerabeen entrenamendu ohiturak aldatu egin direla esan dezakegu. Hala ere, badira kontuan izan beharreko argibide batzuk gimnasioarekin egiten duten lehen kontaktu horretan. Naturarekin lotuta kirola egin eta osasuna zaintzeko aukera asko ditugu inguruan, eta horien artean dago mendian korrika egitea. Gaur, kirol hori ezagutzeaz gain, horretarako beharrezkoak diren oinak nola zaindu ikusiko dugu. Ikastaro izaten da, gehien bat gaztentzako da hobein da, eta izaten da indar ariketak teknikoki ondo egitea, askotan ikusten dugu gazte asko gimnasio mundun sartzen dela, baina idea askoi jakin be. Eta hori saiatzen gara ariketakin, hemen lantzen ditugu gauza diferente, sentadiak, zankadak, ariketa basiko, eak gero gimnasioa joten diren ondo egiteko. Gustatzen dut gehien bat, 13-17 urte bitarteko, hasi berri dienak eta horikin saiatzen gara hori. Eak bitzet pauta batzuk eukitzea gimnasioan gero sartzen dienen ariketa horik ondo egiteko. Entrenamendu mundun sartzen dienen, indar ariketa basiko horik ondo teknikoki ondo jakitea. Gero aparte saiatzen gara baita lantzen aerobiko ariketakin nahaztuta, entrenamendu funtzio bat egiteko. Gehien bat 45 minutu egitzen dugu, orduan, bastante murriztu izaten da, klase bastante azkarra eta dinamikoa, beti egiten dugu beroketa txiki bat, hor gehien bat egiten dugu atal nagusiko giharrak aktibatzen ditugu, pixu gutxiki, eta gehien bat egiten dugu gorputzeko pixukin bakera hau da, material gutxiki. Eta gero bigarrengo zatin sartzen gara, esan duen zela teknikoki, ariketak egiten, eta gero beste egun batzutan, igual ariketa horik landuta, badakitenen ondo egiten, pixu pixkat gehiago sartu eta indar ariketa horik funtsago izaten. Gutxi gara behatzi 10 bat etortzen dira klase, orduan maila beti desberdin izaten da. Batzuk igual hasieran dare, eta beste batzuk igual denbora egozte aurrea, orduan egiten duena, behitzen dut zen maila, eta hor intensidadea pixkat egiten dena da, danak einal izateko, markau intensidade bat. Eta gero askotan gertatzen zaitena da, izaten da, klasea hasten danen urten zehar da, jendea igual, hasten zait, ikusten du dinamika bat hasten du, badaki gutxi gara bera nola egozten, eta gero jende berria sartzen daren, askotan igual imarrauket dinamika hori pixkat moztu. Hau da, hasi berri horik hartzea besten dinamika, eta horren berri zen. Aurreago jarraitzen duenen, danak batea ondo egiteko. 8 minutu, lau ariketa, 2 mankuernakin eta beste 2 mankuernepe. Egiten dugu 2 buelta osoik, lau ariketanak, eta beti bezala. Ariketa egiten dugu 40 segundu, ariketatik ariketa, 20 deskanso. Lehenengo ariketan sentadiak hartzen dugu mankuerna, 2 boroietatik hartu, egiten dugu sentadiak normal, beti egiten dugu bezala, gora eta bera. 20 deskansatzen dugu, bigarrengoan egiten dugu sit-upsak, almohadia kolokatzen dugu bizkarran atzen, egiten dugu eskukin atzea, eta ikutzen dugu puntak, abdominalak. 3, egiten dugu thrustersak, sentaia da bezala, hartzen dugu mankuerna, eskubi ezker, 2 eskukin, jaisten denen, beti gora, ematen dugu gora, Eta bukatzen dugu climbersak, beti bezala, eskuk beran, eta ematen dugu belaunei, tak-tak, 40 segundu, aurreaka. 2 buelta, ariketa 40, 20 deskanso. Jartzen dugu denbora, eta hasteka. Gehien bat ikusten da, jendea apuntatzen zaitena lehenengo aldiz hartzen duela. Batzuk ikusten da pixkat igual etxeen edo gimnasioan igual gurasokin edo haitutako diela, baina gehien bat izaten da materialak eta oso gutxi. Soinketan eta egiten dituen ariketa basiko hori, igual sentadiak, zankadak, flexio batzuk, baina hortik aurrea ez du, nire iritziz behintzat, ez du asko ikutu. Ingo dugu alterno. Ronda bat ingo dugu diskokin, hankatan jarrita, hurrengo ronda ingo dugu diskoipe. Horren egiten ditugu 2 eta 2, eta listo, 2 diskokin, 2 diskoipe, eta listo, diskokin garenen mantentzen gara bizkarrak apoia gondo, mantentzen gara 30 segundu, tokin, gero altxatzea garaien, diskoa esku batekin,
bestekin, tak, pareta eta gora, bale? Eta gero bestea, berdina bakarrik diskoa koloko, bale? Azkeneko urteetan konfinamentu eta gero ikusten da boom handi bat edukidu gimnasio munduk, eta ikusten da gazte askok, ez lehen hau futbolen edo baloncestoan ibiltzen jende gazte asko, guan gimnasio mundu sartzen dela. Eta gehien bat ateatzen klase hau ikusi genulako jende gazte asko hasi zela gimnasioan, eta esaten da bezala teknikoki jende gazte horik normala da bezala edade horretan ez daki oraindik igual ariketak ondo egiten edo ez du pertsona bat hartu pauta batzuk emateko eta ariketak ondo egiteko, eta horren esan genuen, bueno, aukera hona da gazte hori aukera bat ematea, monitorea, ni adibidez alde honetan, ariketa horik esplikau eta behintzat gero ean kapuz bakarrik juteko gimnasioa, ja badaki gutxi gora bera, pauta oinarrizko batzuk ondo egiteko. Ariketak ondo ezagutzea edo makinak modu egokian erabiltzen jakitea, etorkizuneko lesioak prebenitzeko nahitaezko urratsak dira. Oinarrizko gauzak ben egia esan ikasi behar die, pixkat makina bakoitzan funtzionamentu zein dan, ze helburu dauken makina bakoitzak, nola makina horiek nola erabiltzen dien, pixkat teknika hori barneratzea oso garrantzitsua da, hasi aurretik eta pixkanaka zerbait lanketa gradual bat itea ere oso garrantzitsua da. Azkenen zuk teknika ez baduzu dominatzen eta pisu asko sartzen joten batzea, lesio batzuk izateko aukera hori handitu egiten da. Garrantzitsua da hasiera baten igual saio superbisatuk izatea, ondo norbait edukitzea inbardezun horren ingurun dakina, eta pixkanaka beha gidatzen, gia modua ariketak esplikatzen jun, ariketa horien teknika, lehen errepikatu deu, teknika hori barneratzea oso garrantzitsua eta pixkanaka gorputzen estimulu berri horiek barneratzen edo dijoneinen, ariketa berrik, estimulu berrik sartzen, pisu horiek igotzen, jutea gradualki. Oso garrantzitsua da entrenamentu pixkat adinean eta gorputzen garapenan arabera planifikatzea, adin bakoitzak edo adin tarte bakoitzak gauza desberdinek edo demanda desberdinek dauzke, orduan oso importantea da pixkat zentratzea baina adinen eta baita pertsona horren gorpuzkeran, lesiotan, zerbait oso individuala izatea. Egia da, nerabezaroa justu desarrollo etapa bat edo fase bat dela, orduan gorputze desarrollo bat, garapen bat jasaten nahi da, eta hor jarduera fisikok dauke eragin positiboa. Alde batetik habilidade motorek garatzen nahi die, beste alde batetik kontrol posturala lantzen da, ezurren dentsitaten modu positibon ere eragiten do, giharren indarra eta resistentzin edo ere laguntzen do, baita ere kapazitate kardiobaskularra ere mejoratu egiten do, hobeto egiten do, horrek esan nahi do, gaixotasun edo arazo kardiobaskularrak edukitzea gutxitzen dola, edo ekidinez, baina pixkat aukera hori gutxitzen do, nerabezaron eta bizitzan aurreago datozen fase horietan, baita ere obesitatea gaur egun oso asko ikusten da, indize oso altuk daude, oso bizitza sedentarioa daukegu generalen, orduan oso garrantzitsua da pixkat ohitura on horiek hartzea, pixkat bizitza aktiboa eta aktiboa gaukitzea eta jarduera fisikoa itea, eta horiek azkenen gaztetan edo nerabezaroan pixka barneratzen balin badie, gerora ere arazo horiek ekidin daitezke. Eta, egia esan, gimnasioko lana edo indar lan hori bai dau ikusita oso lan garrantzitsua dela, bizitzako etapa guztietan zehar, batez ikusita dau zahar-zaron edo heldu edade batetatik aurrea, baina munduko osasunen erakundek ez do zehazten, esaten dugu gutxi gora bera, azten 3 bat indar saio itea gomendagarria dela, baina ez do zehazten, oraindik ez dago ebidentzi, zenbateainoko intensidade, iraupen eduki beharko luken saio horiek.
ritmoa konstante, eta mantentzen dugu, Venga, ba. Aztega bihar vuelta, ba, zutaiak normal, bankuerna mantentzen dugu goien. Bueno, beti esaten da, moda bat bada, ze azkenen indun boom hori normalen lehen hau etzeon, lehen hau gazte batzuk juten ziren, baina oso gazte gutxi, eta baina ja, kasi esaten da, edozein gazte juten da. Eta netzako gauza positiboa da, baina beti esaten bezala, burukin indako gauzakin. Ze askotan gaztetan itxitun gauzak edo haundikeri hori, gero urteke aurrera junala, gero pautzen azkenean. Bai, azkeneko zu gaztetan esaten da, gaztetan egiten den guzti ez notatzen, eta gero hortik urteatzu da hasten die, igual bizkarreko arazok, sorbaltako arazok, eta orduan importantzia izaten da, ja hasieratik ondo egitea. Horrek ez du esan nahi, lesioik ez egun eguko, baina behintzat badakigu gutxi gora bera nondi noain, eta zer nolako ariketak egin. Netzako beti izaten dena da, askotan hasten zaren gauza baten, arlo hortako profesional bat kontratau, edo behintzat kontratau ez, baina behintzat olako arlo hortako profesional batekin hitz egin gutxi gora bera ze ariketa egin edo nola egiteko pauta basiko batzeko mateko hau da, ez gimnasioa jun eta benga, hasten naiz edozein ariketa, edozein erata egiten, da gero azken horrek ekartzen ditu gauzat. Eta aparte gaina baita, gu gimnasioa juten ganen, ariketa horik gaizki eitek lesioak ekarri gaizke, baina baita ere, saia bargea, juten gehan denbora hori, ariketak ondo ditzen baitugu, aprobetxatzen gure gorputze lantzeko. Eta gehien bat baita, igual, lesion bat edo balen badukezu, azkenen batzuk igual, atoze igual belauneko lesioekin, sorbaldako lesioekin, orduan horik jakitea ondo etortzen da, eta orduan behintzat muga batzuk jartzea zure entrenamentuan, daukezu arazo hori ez handitzea jutea, eta saiatzea baita igual arazo hori entrenamentu bidez hobetzea. 4-6 repetizio, eta bakoitze juten zate, denbora dozien alternat. Zebiok, hanka bakoitzekin, 4 repetizio. Bai, zanka bat. Lehenko dino atea, apoiau, lauen, kanbio, eta beste lau. Vale? Guk gehien bat ikusten ditugun gaztek die gazte aktibok deportea egiten duten gaztek. Orduan horien kasun gehien bat lesio muskularrak, tiroiak ikusten ditugu, esgintzek ere bai, tarteka frakturaren bat, baina pixkat bizitza aktibo hortan deportean gertatzen dien lesiok. Hasieran beroketa zatie oso garrantzitsua da. Pixka beroketa horrek jun behar do biderauta saio hortan landu behar dan, egin behar dan entrenamentu horta. Orduan beroketa hortan mobilitatea sartzea garrantzitsua da. Gero zati aktibo horta, zati printzipal horta bideratutakoa. Eta gero horren bukaeran ere pixkat esango genduke deskalentamentu bat edo sartzea ere garrantzitsua litzateke. Bai guk gure partetik bultzatzen dugu gaur egungo gazteri eta generalen pixka bizitza aktiboa eramatea, bai gure zonalden Goierrin egia esan oso jende aktiboa dau, baina pixkat bultzatzen dugu horta jendea kirola itea eta pixkat osasun hori zaintzea. Askotan zai izaten da esatea lesio horik ekitea, baina beti guain esan duguna. Azkeneako pauta batzuk ondo barnera gota balen bauzkezu, baina lesio horik eukitzea ekin daizkeu, baina beti esan duen bezala kerto daizke. Azkeneako da gauza guztik ondo indare edozein lesio. Seguramente izango da lesio txikiko bat, balin badazkego ariketak ondo egiten, eta ez balin badazkego, seguramente lesio larriko bat gertu daik. Iru, bi, bat, Venga, aguantao, fuerte, aguantao. Iru, bi, bat, perfecto. Geroz eta ugariagoak dira mendi lasterketak. Astero daude maila ezberdinetako probak hainbat eta hainbat lekutan. Mendiaz gozatu eta erronkak atsegin dituzten korrikalariz beteak. Horietako bat da Naroa Uria mendi lasterkaria azpeitiarra ere.
2019an hasi zen mendian korrika. Eta gaurdaino jarraitzen du hango eta hemengo txokoak ezagutzen osasuntsu mantentzeko helburuarekin batera. Uriak aipatu duen moduan, beharrezkoa da egiten dena azkozatzea, baina baita norbera zaintzea ere. Ni mendilen korrika oindala 6 bat urte hasi nintzen, 2019an. Ze, egia txikitatik kirol danak guzta izen zaizkiten pertsona bat izan da izela ez, eta betidanik kirola nire bizien parte izan dela. Baina leheno, talde kirol baten ibiltzen nintzen, orduan horreketzin baimentzen igual asteburutan, ez, nahi nun hori iteko aukeritzen ematen. Baina behin ja talde kirol hori utzi nunien, 2019an, beste zerbait probatzeko gogoen auken, ordura arte asfaltoko lasterketa batzuk eta initun, baina behin ez helburu bat jarrita edo entrenatzeko planifikazio batekin inoiz ez. Baina 2019an zerbait ezberdine probatzeko gogoe sartu zitzaiten, betidanik mendile guztia izan zait, orduan ikusita mendile lasterketak zeudela asteburun batzutan eta abar, unibertsitateako lagun batzukin apuntan nintzen nire lehenengo mendile lasterketa. Egia esan pila bat sufriu nun, zizen zen, probatzea hau ez, baina, sufrimendu bat nun gehioako gaukin laganin nun. Nik uste mendilek, nik batiz bat askatasunekin lotzet, niretzat mendile da askatasunen bat ikan zerbait, lanetik erten dakon dana ahazten eta disfrutatzen laguntzeten zerbait, orduan niretzat egia da kristona dela ez, eta mendile lasterketak, sasoien eoteko aukera hori mateu eta gero mendilez bere osotasunien gozatzeko. Oinek egia esan oso modan daun zerbait da, eta nik uste engantxatzeula ez, noski mendile guzta hartzaizu baita ere ez, ez da behin korrika egin da lasterketan kristonak ez dituzu ingo ez, orduan, bere sakrifizio eskatzen zerbait da, orduan guzta inbertzaizu, hori dudik ez. Baina egia hainbesteko aukeri mateizula paraje ezberdinetan entrenatzeko aukerie, ibiltzeko aukerie, zerbait irregularra dana ez, ez dela igual asfaltuen azken nintzu ez, beti edo hilabeti behintzet leku berdinetan entrenatzea ez, baina mendilen aukera hori eskaintzeu leku ezberdinek ezautzeko, paraje ezberdinek, egualdi ezberdinekin hainbeste aldatzean lekua da, orduan, ez dakit. Nik uste, engantxatzeula. Mendilasterketataz gozatzeko aurretiken, prestakuntza handi bat egotea ez. Ni neuk, nire mendile bizitzeko eri da, rendimentu batzutan bilatzez, ez da helburuk planteatzea ditut eta hortako planifikazio bat ematet eta entrenatzet hortako. Baina egia nire ikuspegia dela, niretzat karrerak itie eta rendimentu maila hori lortu nahi izetie baita ere da sasoien etoko eskusa bat, ze nahi mendile hori bere osotasunen gustatzen zait, abenturak asko gustatzen zaizkit, nire burui jartzeizkotan erronkak, orduan aukeri matet sasoien etoko, gero uderan edo oporretan edo asteburutan beste abenturak iteko aukeri mateko, aukeri ukitzeko. Baina rendimentu ere ez, bilatze deula, orduan ni neuk itetena da, planteatzet ze lasterketak motibatzen haun gehien, azkeni motivazio hori ezinbesteku da planifikazio hori bete alizeteko, orduan neuk ikustet zerre betetzen hau gehien. Helburu horiek, karrera horiek hartze ditut, eta gero lasterketa horiek hartze dutena da A, B eta C helburutzat bezala hartze ditut, hau da, zein izango helburu nagusia, eta helburu nagusi horta iristeko ze lasterketa ingo ditut. Orduan pixkat horren arabera, nik entrenatzaile dauket, kasu honetan ere bikoteki die, orduan beak entrenatzen hau, beak jartzeizkit entrenamentuek planifikatzeko, helburu horta alik eta ondoen iristeko. Orduan, astez aste jute beha planifikatzen, eta bai asfalto egile esan gutxi eta mendilen ahaztuiez, iristega helburu horta. Nik, noski, beste kirol guztile bezalaxe mendile lasterketak eskatzeko, teknika bat eukitzie. Ni neuke egilea zan dentena, azken nien oreka bat bila berda, gu ez gehan mendibizi, ez da gutxilloik, niretzat afizio bada. Orduan, hainbeste gauza eskatze ditu ez, rendimentu maila goren horta iristeko, oreka bat bila berdala, zer nahetin da zerre konpentsatzeit. Orduan, nire kasuen egilea, mendile ez, korrika iti ez gain, indar entrenamentuek sartzen dutela baita ere, azkenin muskularki exigentzi bat eskatzulako ez, mendilen korrika itiek. Orduan, horri alik eta ondoen erantzuteko indar entrenamentuek sartzen dutela. Gero, teknikai lotuta egitea nik ez dutela aparteko ariketaik edo egiten. Zen niretzat, azkenin, mendile da hain irregularra eta hainbeste aldaleik eterrenue lokatza daun ez da hon, euria idun ez du nahi, harrile daun, harri sueltu daun ez da hon.
nik uste mendilen ibiltziez eta azkenin urtietako esperientziek beak ematizula baita ere teknika hori pixkanaka lantzen jutiek, ez? Noski, gero profesionalak eta bar ingo dituzte teknikako ariketak eta beharrezkoek die, baina nire mailan bintzet. Nik uste mendilen ibiltzik makarrik nahiko. Bai, nire kasuen egile asko sufritzetela azazkaletatik. Nik adibidez, pisadan eta ez dauket, ez dut plantillak ibiltzen, momentun ez dut eukiola lesio larrik horren inguruen, baina egile asko sufritzetela azazkaletatik, ez? Azkenien batiz bat aldapan beraka, ez? Horrek eskatzen intensitate hortan jutie eta inpaktu horri, ez? Denbora zuen inpaktu hori eukitzean katan, sufreraztuela azazkalak. Orduan nire kasuen nik ez dakit ondo geizki, nik itetena da normalea lasterketan aurretik podologuena jute naiz, ze hori, azazkalak alik eta egoera honenien iristeko bintzet lasterketa, eta ez daiela izen aldala muga bat, ez, lasterketan eragingo ditena. Orduan alde batiken hori, ni podologuna juten naiz pixkat txukuntzea azazkalaketa, eta gero saiatzen naizena da baita ere, bai entrenamentutan edo bai, korrika inbertenetan, azazkalak motx eukitzen, ez, da, mozten, aurretik. Hain basikue emateun ekintza bat, baina, garrantzile dakena baita ere, ez. Eta gero tarteka, nik egile esan babak eta anpoiak ez dut eukitzen, ez naiz, normalea ez dut eukitzen, baina baita ere jendi badao, nire lagunek edo nire, mendilasterketetan hiltzen beste lagunek, baselina emategunak. Baita ere, hanka-hartetan aldala ez anpoiak ebitatzearen. Eta gero noski, nik galtzetak ere edo galtzerdiek ez, garrantzile dauke aldan, ona izetie, transpiralik izetie, eta guzti hori da. Orduan hori dana bintzet bai saiatzen naiz zaitzen, baina hortik aurrea, Zaintza askotarikoa izan daiteke mendian lasterka ibiltzen den norbaitentzat. Baina zalantzari gabe, oinei erreparatzea ezinbestekoa da. Izan ere, Eider Lopetegi podologo eta posturologak garbi utzi duenez, oinek gorputz osoan eragiten dute. Eta gorputzak ere, oinetan eragin zuzena du. Korrika izan da betidanik danok errex ezagutu deun kirol bat, inorrei etzaio okurritzen eskubaloi batea jutea ikasi gabe arauak, prestatu gabe eta hori dana, eskubaloia bestela, beste dozein kirol. Baina korrika da kirol bat non gorputzak preste hon behar du, oinak indartxo hon behar du, oreka bat euki behar dut muskularki eta progresio bat egin behar dut. Orduan, hori ondo ez baldin bada hor, lehenik eta behin esango nieke oinak indartu behar diala, ariketak egin behar diala oin horiek indartzeko, eta behin oin horiek indartuta daudenean eta nik muskularki oreka dakatenean, progresio bat inoantxen oinez, oantxe korrika, hori luzatzen jun, korrikara iritsi arte. Eta gero, beste dozein kiroletan bezala, progresio hori gorputzai entzunez mantendu. Asfaltoan korrika egiteko mugimenduak askoz linealagoak dira eta berez kontrol gutxiagokin nahikoa da. Baina mendian korrika egiteko oraindik eta lehen esan ditugun arau horiek hankak indartsu egotea, inestabilidadeko ariketak egitea, propiozepzioa ondo edukitzea, gauza guzti horiek oso garrantzitsuak dira. Ze azken finean exigentzi maila muskularki eta artikularki erabat ezberdina da. Asfaltoan edo mendian. Orduan, oraindik eta garrantzi gehiago dauka ariketa horiek eta egiteak. Mendian korrika egin ahal izateko, garrantzi handia dakana da estabilitate handia ematea daukan oinetakoa izatea. Lehen esan deunagatik, terreno irregularragatik, momentu askotan harrita artean korrika egin behar dalako, bustia onda daitekelako, eta orduan, zoruak izan behar duna da etako garrantzitsuekin, materialak behidatu behar dira irristakorragoak edo ondo aguantatze duten hori txirriste egitean asunto hori. Bai euki behar dutela ondo heltzeko oinetakoan gainak euki behar du ondo eusteko posibilitatea, eta nola lotu ere garrantzitsua izaten da oinetakoak. Ze oin guztiak ez dira berdinak, ez da berdina oinetako konkretu baten oin estu bat sartzea eta aurrekaldea moitzea daukan oin bat, edo oin bat zabalagoa dana eta benetan ondo betetzen duna oinetako hori. Eta gero, estabilitatea emateko erdikaldean gogorra izan behar du, arkoen frankean gogorra izan behar du, eta aurrekaldean oso flexiblea ondo adaptatzeko. Bada linea bat,
non berfutakin edo oinetako errespetu osoakin korrika inalizatea mendian, posible dana, baina lehen esan ditugun araboi danak, oraindik eta garrantzitsuagoak dira, eta hor karakteristikak aldatu egiten dira, bai? Hor oinetakoak errespetu osoa izateak guztiz biguna izatea eskatzen du, ze kontrola suposatzen da oinan daola, baina hori izango litzake paranota. Alegia, egunerokotasunean ere oinetako mota hori erabili beharko litzake, bizi modua horretara bideratu beharko litzake, eta gero gaitasuna izan horrelako horrekaiteko. Naturalki asko hobea. Eta besteetan aldiz, konbentzionaletan, esan duna, zenbat eta drop txikiagoa izan hobeto, ze drop handiagoakin estabilidadea gutxiago dakau, hanka ere ez da bain naturalki eta gorputza ere ez da bain naturalki. Orduan zenbat eta drop txikiagoa, hobeto. Baina beti ere hori begiratu behar da kasu bakoitza, ze norbaitek baldin badauka retrakzioa handia atzekaldeko muskulatura guztian, hor ez da adaptatuko drop txiki batea eta lesio gehiago izango ditu. Orduan, momentu konkretu batean drop gehiago eramatea akomodatzeko ondo dago, baina lehen esan dauna egokiena izango litzake lantzea balantze muskular hori, ez? Nolabait luzapenak eitea, beste kontrako muskulatura indartzea, beti ere oreka horta iritsi ahal izateko. Beste askotan izaten da, ikuste joula, arnaz bideak ez daudela ondo eta ahotikan hartzen dula arnaza. Nik ahotik hartzen baldin badet arnaza, automatikamente gorputza aurreatu ingo zait. Eta aurreatzen zaiten hortan, en posición de desinflado. Eta posizio hortatik korrika eiteako garaian, ingoetena da izugarrizko inpaktua, izugarrizko indarra lurrakiko eta lurrak nerekiko. Eta ez da bat ere korrika harmoniosoa izango. Orduan, guzti horrentzat mendirako ere bai izate dela beti, arnazbideak zenbat eta irekiago eta ahoa itxita. Karo, estutatzun hortan ez, baina aldan momentu gehienean, ze modu hortan kaja torasiko askoz gehiago pustutzen da, eta nago korrika egiteko prest. Eta orduan, pixkat bideratzen da ikusi postura nola dan pertsona horrena, eta pixkat bideratzen da nondik noa jutea eukiko luken. Eta azken finean hor hastentzea, paziente hori bere osasun horren ardura hartzen. Eta ardura hori hartzen baldin badu, orokorrean oso ondo juten dira. Oinetan traumatismo bezala eta korrikako korrika mendian egiten duen jendean artean gauza tipikoenetakoa izaten dena da azkazalak mintzea. Alde batetikan deitzen diona mikrotraumatismo errepikatuagatikan eta bestalde jende asko oinetako txikiegiak eramaten ditulako. Orduan, saiesteko hori garrantzitsua dena da, karrera baten aurretik edo entrenamendu luzeen aurretik azkazaloiek aldan finen limatuta eukitzea. Norbeak eitea baldin baduka ondo eta bestela podologan ajun behar da hori eitea. Eta garrantzitsua dena da, oinetakoak lekua izatea korrika egiten duten momentuan kolpe horiek ez emateko azkazalan inguruan. Harrituta geldituko zinateke, zenba jendek eramaten duen oinetako txikia, justua, bai korrikako eta bai kaleako, baina batez ere korrikako. Behar deun margena desberdina da korrikarako edo kalean ibili ahal izateko, eta korrikarako mendian gehiago gainea asfaltoan baino. Mendilasterketatan hasi nahi duen pertsona bati, pertsona hasi berri bati, nik esango nioke lehenengo eta behin mendilez gozatzea albidetzea zerbait iteko. Hau da, beak planteatzeunez, helburu lasterketa ez du inporta ze distantzian, ez du inporta ez, ze desnivel dauken, baina behintzat izan daigela helburu bat planteatzeko nun prest daon helburu horta disfrutatzen iristeko hainbete entrenatzeko, ez? Distantzi luziotako igual proban bat probatzi, hondiken ez dakit zein eta nola eta ingoetan, baina bai dauket burun zerbait. Eta horrez aparte nik uste disfrutatzen segitzi, hori lehena. Eta lagunekin, ez? Entrena, orduek pasa mendilen, abenturakin, asteburu pasak, nire asko gustatzea baita ere lasterketa kanpun iti, ez? Azkein eskusa bat baita ere, asteburu pasa horrekin, inez, lasterketa kanpun in, ezautu inguruek, ez? Beti urteroa lasterketa berdinekin berrien, ez? Eta orduan, erronka nagusile, distantzi luzietan jarraitzea, eta disfrutatzen segitzea. Gazteak gero eta aktiboago daude eta hori pozgarria da. Baina garrantzitsuena ez da moda jarraitzea baizik eta gorputza eta burua zaintzea. Hurrengo saiora arte, bizi on!